pertsona bakoitzak bere zaletasunak eta bere gustoak nunbait elkartzen ditu. Txikitatik edo geroagondik hartutako emozioak eta sentimenduek ematen dute bidea gero ba afizio edo ofizio inkluso gauza bat hartzeko. Nire kasuan eta Euskal Txerrendularitza Mundurearen kasuan Euskaltel izan zen horren eragile. Euskaltel taldea lehenengo bertsioa duela 20 urte sortu zena gure belaunaldiaren parte garrantzitsua da. Klabea izan zen orain dugun gazte belaunaldiaren sorreran. Egia da, ez dela garaiko edo historian esan dugun belaunaldirik mamitsuena edo indartsuena edo zabalena. Baina bada, orain goi mailan dauden txerrindulariak eta hemendik urte gutxitara egongo direnak Euskaltel Euskadirengatik sortu ziren edo hori izan zen arrazoi horietako bat. Pasaren larun batean, usted guztion bihotzean zerbait mugitu zala. Buelta Espainia ikustean gauza berezi bat, txikia, baina ikusi genuen. Berri ere gure maillot kutxuna, maillot laranja, Mikel Bizkarraren soinean, munduko World Tour lasterketa entzuteko batean, itzuli handi baten, aurpegia ematen. Eta aurpegia zer nolako aurpegia ematen. Erasoka, bueltako azkeneko igoeran, indarrak ez zeudenean, Mikel berrio eta berrio eta behin da berriro zaiatzen. Benetan emozionatu gintuela eta duela 10, 15, 20 urteko emozioetara itzuli ginen. Roberto Laiseka, Iban Maio, Samu Sánchez, Mikel Landa Bera, edo Igor Anton garaiko emozioetara itzuli ginen. Pauso txiki bada, baina gure bihotzean gogoratuko duguna. Zeagian lehen pausua da berriro ere Euskaltelekin sofatik edo aulkitik altzatzen gehala emozionatuta garaipena etortzekoan, edo ez. Ongi etorri, Mikel Bizkarra, zu izan zinean sentimendu guzti hauen sortzailea, zugandik altzatu ginen sofatik, eta zu hemen izatea nahi izan dugu, ba, Buelta Espainia. Gurekin errepasatzeko indezuen Buelta Espainia aparta, zebenetan aparta indezue. Eta horrekin, hasiko gara, zer balorazio egiten dezue aurtengo Buelta Espainian Euskaltelekoek egindakoaz? Bueno, eskerrik asko, ez? Nik uste balorazio hona dala, ez? Batez be, ba bueno, talde osoa oso ondo ibili gara, iesaldia denetan eta etapa horren burrukan, ez? Iritsi ez da egin, baina saiatu gara, maila polita eman dugu eta bueno, nik uste ba taldean maila oso ona izan dela, ez? Nire kasuan ba bueno, lehengo bi asteetan nire maila ematea ez dut lortu, ez? Beroakin ez neban bape ondo pasau, eta baina, bueno, azkenengo astea ba, gorputzak buelta eman zeban, eta bueno, behintzat burruk horretan egon gara. Beraz, esan genezake taldeak bere papera bete dula, ez? Bai, ez. Esan dut moduan, ba, ia etapa denetan lortu dugu iesaldian egotea. Protagonista izatea eta bueno, hori bakarrik ez, ez? Bukaeran be ba eduki dugu gure aukerak, ez? Hasieratik be jakin dugu ba bueno, garaipena lortzea oso zaila zala eta helburua hori izan, baina jakin da zaila izango zala, saiatu egin gara, nik uste ba egon garen 8rok protagonista izateko modu eduki dugula, hori garrantzitsua be bada, ez? Eta bueno, lehen esan duten moduan, ez? Garaipena ez da iritsi, baina borrokatu dugu eta maila politara gutxi dugu. Si acaso garaipen handiena bertan egotea zan, Burgosen egotea zan, prozesua eta urteak luz egin zaizkigu, egia da tartean muria zegoen zala eta emozio asko piztu zizkigula, baina beno, berri ere maila laranja Burgosen egotea, itzuli handi baten irtera egotea oso berezen izan zen, eta beno, esan bezala emozioak egarri gogoratu dizkigu. Zer modu sentitu zerate berri ere bueltan? Kamiseta naranja pila bat ikusti dugu errepide bazterrean, ez? Eta animo mordoa, ez? Eta bueno, horrek beti laguntzen dau, beti ba indarrak emoten dauz, ez? Eta oso politia izan da eta espero ba etorkizunean ba barriro
Ba, holako lasterketa garrantzitsuenetan egoteko aukera ea dauen ez. Taldekideek oreka handia hartu bezue, eta denek, edo ia denek protagonistak izan zerete, azparren paper bikaina egin duen ez da bere lehenengo urtean egon, eta protagonista izan da iesalditan eta erlojupekotan hurbil egon da, ez dela gutxi, Gotxo Martin ere oso ondo ibili da, zuk egindakoa ikaragarria, Mate Lobato, Joan Bou, Mikel Iturria, beno, ikaragarrizko papera egin dezue, ez? Bai, ez, lehen esatzen moduan, danok eukidugu dugu gure eguna edo gure egunak, ez? Eta bueno, ez da ba perreza hori, ez? Nik uste baloratzekoa dela, sortzirok protagonista izan gara, sortzirok ba, etaparen baten leian ibili gara, eta bueno, hori oso garrantzitsua eta baloratzekoa da. Baitare, argi geratu gana da, hanbezkin aparte, kontinental profesionalentzat World Tourren irabaztea menetan zaila dela, eta beno, ez dela bat ere erraza. Caja Rural eta Burgos zuen antzera ibili dira, iesalditan zaiatzen, baina hiruetako inorrek ez du lortu ba, garaipena. Tristea, baina beno, hola da gure kirola ez. Nik uste guretzako eta World Tourreko talde ia denentzako be gero eta zaila badala ez. Azkenean, Dekeunik, Jumbo, Education First kortekin, etapa mordoa irabazita, ez, aukerak, ekipo horiek enduta, ez, ba, aukerak oso txikia dira, eta gutxi batzuen artean repartitzen da baia dena. Zure terrenua igoerak dira, oi argi dago, ba, ekigu, zer mugu sentitu zera itzule handi baten, epe handiagoa da, lasterketa luzagoa baita, eta beno, munduko eskalatza jodenak zeuden, batetik Roglic, hoi argi, eta beste bere inguruan zeuden guztiak bai oso igotzaile onak dira, zer modu sentitu zera zu hor? Bueno, danetik egonda, ez? Egonda egun batzutan ba bai nahiko gustora eta bueno, beraiengandik ba gertu ez, ze beste liga baten dauz, ez? Baina bueno, ba borroka horretan ibiltzeko moduan bai eta gero beste batzutan ba deskonektau, baina obligaua, ez? Azkenean gorputzak ez dau bape ondorantzun beroakin eta bueno, naiz eta ba eskaiatzaia izen edo hori pentsatu, ez? Ba egon dira egun batzuk ba nahiko txarto pasadutenak. Beraz, suposatu dezakegu hirugarren astea izan dela zuretzat onena, ez? Seguraldi nahiko txarra izan dezuen arren, batez ere Asturia zen. Bueno, ondo sentitu zera eguraldi hotzagoarekin. Bai, askoz be hobeto, ez? Batez be bigarren aste hori niretzako oso gorra izan zen. Rekorrido aldetik rekorrido oso polita zegoan eta igoera desente, baina gorputzak ezaguen erantzuten eta nahiko lan ba sprinterren grupetan egoteko, ez? Orduan ba bueno, azkenean banek izen ba deskantzo egunera iritsi behar zala, taldeak pazientzia eta laguntza dena jarri ostan, eta bueno, iritsi ginean. Ondo deskantzo egunean eta hirugarren astean ba gorputza beste modu batera egonda, temperatura jaitsita, euri apur batekin, bueno, nire benetako maila erakusteko modua eukidot. Hasieran esan dugun larun bateko etapa hori galizan benetan gogorra izan zala. Azkeneko igora hori, gogoratzen dugula, bueltako azkeneko igora zala. Garaia sentitu zinan, ikusi zenituen aukerak benetan irabazteko, edo bazenekin hor favoritoak zeudenak oso indartu zihoaztela? Aukera opai, ez? Garai ez, bueno, horretarako ba igual gertu hau egon beharko nintzen, baina aukerak bai, ez? Banekien, ba bueno, atzean geratzen ditzen momentu danetan, ba eurak laurak batera mantentzen bazien, ba geldituko ziela, ez? Bata besteari begira eta horra aukerak egon alziela, nik uste gauzak egin behar nebasan moduan egin nebasala eta saiatzatik behintzat ezala izan, ez? Azkenean txampusen indartsua ba izan zen eta berak lortu garaipena. Behin buelta bukatuta, zuek ja 2022-rako bueltan pentsatzen egon behar zerate, batez ere gonbidapena lortzean.
hiru ekipo, lau ekipo zaudete, hobeto esan da, gombinapen hoien zain, edo Espainia mailako lizentziarekin, ba, Caja Rural, Burgo, Esker Farma eta Euskaltel zaudete gombidapenan zain, ez dakik gurein dikzen bat egongo dira, baina beno, zaila egongo da berri bere horregotea, nahiz eta zuek burrokatuko da zuen, eta esan bezala prozesu hori orain hasten da. Bai, bueno, espero gombidapen hori iristia, ez, azkenean, guretzako Euskal Herriko itzuliakin batera urteko helburu nagusia izan da urten eta bueno, jo, datorren urtean ba bertarako invitazio hori lortzen badugu, ba berriro helburu nagusia izango da hiru asteko lasterketa, golturreko lasterketa eta munduko honenekin lehiatzeko aukera eta bueno, nik uste ba behintzat errepidean erakutsi dugula maila badaukogula bertan tan egoteko eta bueno, saiatuko gara ba errepidean berriro hori erakusten dauko guzen lasterketetan denboraldia bukatu aurretik eta datorren urteko ba ja lehengo lasterketatik. Eta noski eta pixkat urrunago biratuta baina ez oso urrun 2023ko turreko Euskal Herriko irtera hor egun bar du hortzimugan helburu siakaso fantastikoa edo zaila benetan, baina horrengatik burrokatu gara zuela, ez? Bueno, hori ja beste gauza bada, ez? Hori ja hori bai oso zaila dala. Azkenean ikusten gabiz, ez? Azkenen urteetan invitazioak oso gutxi diala eta Frantzian ba maila altua dauela kontinental profesional talde ugari eta maila honekuekin eta bueno, beraiei ba frente ikia edo beraiei invitazio bat kentzia ba momentu honetan ba oso saia edo ezinezkoa ikusten dut, ez? Bueno, gu saiatuko gara lehen esan duten moduan ba errepidean erakusten ba maila badaukogula edozein lasterketarako eta behintzat ba gure lana ahalik eta hobetuen egiten saiatzea ba lasterketa guztietan. Zuk 2023 arte kontratu duzu, prozekin estatzek esaten duen bezala, beraz, bueno, lasaitasun hori, taldea daukazulako urrungo bi denboralditarako, zu eta taldea elkarrekin progresioa egiteko prez, baina nora begira, bi urte hauetan zil lortu nahi duzu? Bai, ez da, azkenean etxeko taldea da, oso gustora nau, taldeak nigan konfiantza dauka, eta bueno, lasaitasuna ere bada, ez, beste ba beste bi urte gehiago ba bertan egotea taldea apurka gorantz doa eta espero ba horrela jarraitzea eta behintzat guk arrazoiak ematea ba taldeak ere ba gora egiteko. Baina beno, denboraldia ez da oraindik bukatu, zuek seguro oporretara junei dezuela ja, baina beno, oraindik hilabete eskas bat geratzen da, zel buru askazu orain ja Vuelta a Espainiatik nekatuta, baina forma honean aterako zinaten, beraz, seguro aukera batzuk izan behar dituzuela lehiatzeko. Bueno, ba, nire kasuan, ba, iraiaren 28tik urriaren batera Siziliako giroan egongo naz, eta bertatik etxera bueltatu gabe, ba, Italiako beste hiru lau klasika gehiago, ia jarraian, eta gero bukatzeko, ba, Paris Tours, eta, bueno, dena normal joaten bada, ba horrekin ja denboraldia bukatuta. Baina bukatzeko, Mikel, aurtengoa mugarria izan da berri ere itzuli handi baten egoteagatik eta baita ere Volturrera itzuli zaretelako aurten Volta Katalunian eta Euskal Herriko itzulian eta Donostiako klasikoan ere. Taldeak jarraitu behar du urrengo urteetara begira pausoak ematen eta bueno, turreko gonbidapen hori lortzeke bueno, gauza asko lortu behar dira oraindikan, beraz, pixkanaka egin beharreko prozesua. Hamaika hilabete barru, berri gare Vuelta a España. Hasiko da, ez dakigu gubertan egongo zareten edo ez. Baina beno, egotekotan, edo ez egotekotan, ze progresio egin beharko luke taldeak eta zuk ere hamaika hilabete barru? Bueno, nik uste, gure maila erakutsita edozein lasterketetan, eta taldeak, gora egiten dagoela, ez? Espainiako itzulian egotea izango zen ba ilusioa eta helburua lehen esan dute moduan eta bertan lehiatzen egotea ba izango zen taldeak gora egin dauen seinale maila eman dugun seinale eta
ba, merezi dugun seinale. Eskerrik asko Mikel Bizkarra eta eskerrik asko bihotzetik ze larun batean eragin zeniguna bihotzean benetan bereize izan zala, goratu zigula ba, eno, duela zendako amara amabost urtetako ba, bizipenak eta emozioak egin da zuen buelta ikaragarria da, seguru ez zen dutela bentsatu dugu eta hau nabarmentzekoa da sortzire gukatu dezutela buelta ekipo apalena, gian esperientzia gutxiekin zijoana, ba, bueno, lehenengo partizipazioa zala sortzi urte eta gero, beraz, zorionak egindako lanagatik ikaragarri izan dela gugan gauza oso politak muitu ditu dizulako berri bere. Ez dakit, hemendik hamaika hilabetetara bueltan berri bere egongo zeraten, baina beno, badakigu borrokatuko dezuela eta bizkanaka bada ere taldeak progreso egiten dijo gara. Asi que eskerrik asko eta horrengo arte, Mikel.